Gernika Lumoko bonbardaketaren 87. urteurrenaren testuinguruan Iñigo Urkullu lehendakariak eta Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkateak Astrako babeslekuko bunkerreko estalduraren inaugurazioan hartu dute parte. Beste erakunde eta eragile desberdinetako ordezkariekin batera. Hemendik aurrera Astrako bunkerrak egurrezko estaldura berezia, egurrezko teilatu izango du. Gernika Lumoko ondare historikoaren eraikin esanguratsuenetakoa balioan jarri eta babestua izan dadin. Ongi etorri dan hori. Ondo etorriek lekukoak, ondo etorriek Bingen Zupiria sailburu jauna eta Nerea Melgoza sailburu Andrea. Ondo etorriek Iñigo Urkullu Renteria lehendakari jauna, eskerrik asko. Martxoan 13 gure herrie, Gernika Lumo, memoria demokratikoko lekue izendatu zuen Madrileko gobernuek, eta aprilaren 13 publikatu da boletinen. Datorren barikuen, 26, betetan die 87 urte Gernike bombardeatu zutela. Herrien 85,22 suntsitzute eta erreta geratu zen. Euskadiko gobernuen esanetan hildakoak 1654 gora. Hemen, Astrako errefugioan, bombardeoko egunien, jente asko egon zan eskuteta. Euren artien Paco García San Román, beran ama eta anai arrebakaz. Paco esan doztan, bombardeoa amaitzu zanien, joan ziela etzerantz. Eta bidien, hildako asko egon zala. Da amak esaten zela, tranquil, lo dauz. Arreba txikitsu egingoa zen, berak 7 urte, eta atzera arrebak ama, da berak esaten zen, tranquil, lo dauz. Eta etzerantza heldu zienien barrenkale kalien, euren etzie, suntzituta eta garretan egon zala. Paco, otzailen, 20 hil zan, 84 urtegaz, Irunen. Hemendik esan, zu Paco eta lekuko guztiek gure memorian eta gure bihotzean zauziela. Estas fechas son muy significativas para el pueblo de Gernika y lo que representa para el mundo entero la evocación de los sucesos del bombardeo de 1937. Este bombardeo destruyó hogares, sueños, vida, enterró en su momento, escombro tras escombro, el espíritu de libertad del pueblo vasco. Pero esto no bastó para silenciarnos. Reconstruimos y restablecimos la dignidad de nuestra tierra. Gernika es ahora ciudad de la memoria. Nos sentimos muy honrados por este reconocimiento que enaltece a nuestro pueblo, a nuestras víctimas y fortalece el proceso de construcción de nuestra memoria histórica que durante años se ha llevado a cabo. Todas las acciones que realizan las instituciones, las organizaciones y las personas que trabajan por la paz en Gernika hacen parte de la construcción de las víctimas, de la construcción de la memoria para la dignificación de las víctimas y el esclarecimiento de la verdad. Con estos actos y acciones promovemos procesos de construcción de memoria, preservamos y enaltecemos
estos lugares que son parte de nuestra conciencia ciudadana y a la vez de nuestra educación democrática. Nuestra memoria es nuestro gran patrimonio, es un derecho de todos. Tenemos un compromiso con la paz, con el enaltecimiento de nuestras víctimas, con la transición de un pasado violento a una cultura de paz, con perdón, pero no olvido. Beste barik, eskerrik asko. Egun berezia gaurkoa, bai alkateak esan duen bezala. Aste berezia, Gernika eta Euskotar guztiontzat, Gernikako bonbardaketaren 87. urteurrenean. Nire lehen hitzak oroitzeko eta omentzeko izango dira. Gaur, Euskal Herrietan bonbardaketak jasan zituzten biktima guztiei omenaldi hau zabaltzen diegu. Bidegabekerien biktimak beti gogoan. Omenaldi hau indar fasisten aurrean askatasunaren, demokraziaren eta justizia sozialaren alde bizitza eman zuten euskaldun eta euskotar guztiei ere luzatzen diegu. Agur eta ohore. Gaur inauguratu dugun eskuhartze honek lan ildo horri eta konpromiso horri jarraipena ematen dio. Gehitzera dator. Konpromiso horri berretsi eta indartuko dugu. Eta orain arte egin dugun bezala, egingo dugu, elkarlana sustatuz. Gernika basakeriaren eta gerraren izugarrikeriaren mundu mailako sinbola da. Gatazka betiko batean biztanleria zibila txikitzeko gizatasunik ezaren simboloa da. Gerra eta giza eskubideen urraketak protagonista tristeak diren mundu batean bizi gara gaur. Egin dezagun Gernika, oroimenaren hiriburu hau, bakearen simbolo. Gernikatik mundura, hau da gure erronka eta konpromisoa. Gogoratu, bunkerra Astrako kulturgunearen aurrean kokatzen dela. Babeslekuak berak zituen ur filtrazio eta umeltasun arazoak konponduta daude jada Gernika Lumoko udalaren hitzetan. Eta esan bezala, balioan jartzen da bunkerra bera eta ingurua. Gogoratu, ekimen hau paisaia plan zabalago baten barne kokatzen dela. Bai babeslekua eta baita bere inguruari ere eragiten diona. 200 metro kuadroko babeslekuak espazio irekia sortzen du gainera eta beste erakusketa eta memoria historikoarekin loturiko ekimen eta bestelakoak bideratuko dira leku honetan. Gainera, bunkerraren inguruan Auschwitz, Palestina, Dresde, Hiroshima edo Nagasaki moduko sarraski lekuen erreferentziak daude. Guztira, 316.000 euroko kostua izan du ekimen honek. Helburua, bonbardaketako bizirauleak omendu eta gogoraraztea eta egun odoltsu hartako memoria historikoa mantentzea.